Ezbeharrean hildako 3 nesken gorpuak gaur erraustuko dituzte, zauritutako beste biek ez dute inolako aldaketarik jasan azken orduotan. Oso larri jarraitzen dute horietako bat, 17 urteko neskatoa, hemen 12 de oktubre ospitalean dago, egoera oso kritikoan, arnas hartzeko makina bati esker mantentzen dute bizirik, eta gurasoak etortzearen zain daude, ezbeharra gertatu zenean Brasilen baitzeuden. Hemen, ospitalearen sarreran, senideak eta lagunak sartzen eta ateratzen ikusi ditugu goiz osoan. Egonkor jarraitzen dute atzo oso larri ingresatutako bi gazteek. Larrien urriaren 12ko ospitalean dagoen 17 urteko neska dago. Makina batek lagunduta arnas hartzen daukate, bere gurasoak Madrilera heldu arte. Ara hurbildu dira goizean hainbat lagun eta aide, aurpegi gazte asko ikusi dira, elkarri babesa ematen. Irudi tristea M30ko eta Dagantzoko behiategietan ere, han izan dira atzo hil ziren 3 nesketako biren gorpuak. 3. gaur goizean egin diote autopsia Institutu Anatomiko Forentsean. Kristina Arce erraustu dute dagoeneko Almudenako hilerrian, eta Rocio Oña eta Katia Esteban arratsaldean erraustuko dituzte Alcobendasen. Madrilgo udalak atzo ziurtatu zuen segurtasun neurri guztiak bete zirela, baina gaur komunikatu bitartez adierazi du epaileak enpresaren aurka enpresa inputatzen badu, udala akusazio partikular modura aurkeztuko dela.